Blackies Beltzabia Ainhoa ekoizten ari ginela, hasi ziren ezbeharra gertatzen hor gure ibaian, Bidasoan. Pandemia zela eta oso zaila genuka gainera jendearekin elkartzea, eta azkenean gure topagunea zen, hain zuzen ere protesta egiten genuen bakoitzean, gazte bat hor azaltzen zelako hilda. Eta orduan, benetan oso lasgarria zen, eriotz bakoitza, berri bakoitza, eta horren injustua iruditzen zitzaigun, horren mingarria iruditzen zitzaigun, zerbait egitea egin behar genuela, pentsatu genuela. Zenbait kulturgileok izaten ditugu horrelako batean kanpotikan feedbackak, eta hori laguntzen digute ulertzen batzutan baita ere guk zergatik egiten ditugun gauzak. Eta kasu honetan, Filmatekako zuzendariarekin elkartu nintzela, berak ikusita dauka, Jose Fernandez laguna handia daukat, eta horren berak eman zidan klaba, ez? Fermin, ikusi nuen dokumentala, esan nuen, hau ez da Ferminek aukeratu duen dokumentala, baizik eta historio honek aukeratu du Fermin. Hor gertatzen ari zenak deitzen zidala, nik hor parte hartzea eta intervenitzea eta esatea, aizue, hau kontatu behar dut. Nik helburu garbian eukan, eta zen, hain zuzen ere, egitea dena eraparaleran, iristeko zinemaldira. Eta aurtengo urtarriaren amaieran, jaur ginden dena errodatzen. Beraz, oso zaila, bani igual bidai batetikan entorrelako, eta horren hor, bagen euskalako grabaketa batzuk, edo edizio lanak baita ere antolatu genituelako, segunetan ere egun libreen arabera, eta gero ere promozio aldetikan etengabean jarraitu behar izan dudalako Blackies Beltzabia Ainhoarekin. Orain profil basukoa jorratuko dugu, gu oituta gaude, gu jotzen dugu belodroman edo jotzen dugu ere bai Gaztetxean. Baraketa da, ba, 3.000 personetik bagoaz printzipera 300 persona izango direla, eta benetan behar genuna zen orain aurkestea. Zinemaldian ez aukera hori proiektatzeko benetan zoragarria dela eta oso eskertuta gaude, ze proiektzioa eta ze babesa ematen dio Euskal Herrian egiten den ia guztiari, eta hori horitzako ezinbestekoa da. Horregatik, seguru gaude ditugun hiru proiektzioak txarrera guztia salduko ditugula, eta orduan ba, hori dela medio baitare iragarriko dugu, iragartzen ari garen bezala, urriaren 20an joango garela zinemetara, naiz eta jakin ba, dokumentalak ere zinemageletan izatea espazio bat oso oso zaila dela, beraz, asteren bat edo aguantatzen badugu zenbait zinemetan, bai Euskal Herrian, bai Madrid, Valentzia, Barcelona, Santiago de Compostela, Estatu Espainolean, ba, bintzatu hori saiatuko gara, eta orduan ba, hori da pixkat ja, gure bidearen hasiera. Badaukagu abendura arte ibilbidea erdi lotuta. Kontutan hartuta, urriaren 20an egingo dula estrenaldia zinemetan Estatu Espainolean, eta gero Estatu Frantsesean baita ere, azaroan planteatzen ari garela, Estatu Frantsesean azaroa delako dokumentalei dedikatzen dioten hilabetea. Horretaz aparte, jada aukeratu gaituzte ere bai Mexiko, Ciudad de Mexikon egiten den dokumentalen inguruko festivalean, Docs MX festivalean, eta orduan ba, ibili beharko du ere bai hemendikan abendura bitarte etengabean lan egiten ere bai, eta ni batez ere, ba, bueno, ni daukadan oihartzun mediatikoa dela eta ba, nire bai bultzatzen historia hau kontatu behar delako, baina gero bai saiatuko naizela ere bai, edo saiatuko garela beste zenbait tokietara eramaten joaten baita ere dokumentalan parte hartzen duten protagonistak, ez? Kontatzeko beraien esperientziak eta hola. Orduan, 2024ko urtarrietik aurrera saiatuko naiz pixkat arnaz hartzen, ba, azkeneko 40 urtetan ez naizelako gelditu.